Aitor Esteban naiz, 12 urte dara matzate lanean Eusko Jaurlaritzan, Euskara teknikaria ofizioz, eta bueno, azkenengo hiru urtean labeko liberatu moduan dihardut Eusko Jaurlaritzaren ere muan. Mirian naiz, Mirian Campos, momentu honetan ari naiz LAB sindikatuan lanean, baina nire azkeneko urteetako jarduna administrazioan eman dut. Lan eskaintza publiko baten aurkeztu nintzen 2007an Bilboko udalean, menpeko kategoriarako, eta horre egon naiz 5 bat urte lanean kategoria horretan. Behin-behinokotasunean nengoen, interinitate kontratu bat neukan, orduan lan eskaintza publikoa ataratzen ez zen bitartean, egia da, bueno, pues, egoera ez egonkor batean aurkitu nintzela, ez? Eta horregatik beste hainbat deialdietan parte hartu dut. Hasi nintzen lanean Eusko Jaurlaritzan 2008an deitu zirenean Euskara teknikarien lanpoltzak. Gainditu genuenon artean, urrenkera bat edo eratu zen, kidegoan txertatzeko, Euskara teknikarien kidegoan txertatzeko, eta berez niri deitu zidatenerako 2009a zen, eta 2009ko udazken hartan hasi nintzen lanean Euskara teknikari moduan Eusko Jaurlaritzan, eta geroztik 12 urte halako lanpostuetan. Egia da administrazioan mugikortasuna handia ematen da baldin eta postu finko bat ez badaukazu, ez? Egia da, behin-behinean zauden bitartean irekia izan behar zara, ez? Irekita egon behar zara bestelako lanpostuetan, kategorietan, zein esparru geografikoetan lan egiteko. Euskara teknikarion lanpostuen funtzioak izaten dira plangintza garatzea, batez ere jarripen egiteko hizkuntza eskakizunen egiaztatze mailari eta bueno, euskararen ezagutza eta erabilera sustatzeko. Gure kidegoa ez da oso handia, herri administrazioetan orokorrean eta baita Eusko Jaurlaritzan ere, baina behinbetasun tasari dagokionez, bada kidego bat bereziki altua daukana behinbetasun tasa hori. Gainerako teknikari gehienak bezalaze, azkenengo deialdi publikoa egin zelako 2000 urtean, beraz, Euskara teknikarion artean, baita gainerako teknikari gehienen artean, proportzioak esaten dira, 10 langileetatik 7 behinbetiko langileak garela. Ulertzen dugu ezin diogula aurre egin normalizatua izan beharko litzateken enplegu publiko eskaintza bati, eta egoera honek, administrazioak eragin duen egoera kaotiko honek behar duela zaudasunezko konponbide bat. Eta horretan ari gara, eta indarrak apirilaren 22an jarriko ditugu kalean, horretarako. Gaur egun udaletan eta aldundietan behin-behinokotasunarekin lotutako egoera egia da nahiko larria dela. Adibidez, Bilboko udalean orain martxan daude prozesu selektibo batzuk, baina urteak izan dira, ez? Prozesuak ez direnak deitu, ez direnak konbokatu. Eta adibidez, interinitate tasa oso handia da, menpeko kategorian 1,61 da, eta administrari laguntzaileetan 1,30 ingurukoa. Gainera, kategoria hauetan emakumeei batez ere eragiten die behin-behinekotasun tasa. Euskara teknikariontzako azkenengo lanpostu edo lan eskaintza publikoa gainerako teknikari gehientzuen kasuan bezalaze 2000 urtean izan zen, alegia orain 21 urte. Orduan ere behin-behinekotasunak desenteko altuak ziren eta irakurri ditugu orduko legebiltzarreko akta batzuk. Orduan, bueno, jende askok gainditu zuen orduko hautaketa proba, alata guzti ere, gainditu zuten guztiek ez zuten eskuratu jabetzan esan bezagu lanpostu egonkor bat. Asko eta asko ordutik aurrera ere geratu ziren behin-behineko langile moduan, eta ordutik ona jarraitzen dute egiturazko funtzioa betetzen behin-behineko langile moduan. Gaur egun privatizazioarekin badaukagu arazo bat udaletan eta aldundietan, ez?
Egia da, momentu honetan administrazioen aldetik tendentzia da hainbat zerbitzu privatizatzera, ez? Eta egin beharko genukena da, osea, publikoak diren zerbitzuak administrazioak eman beharko lituzke. Hau da, publifikazioak bultzatu beharko genituzke administrazio guztietan. Eta gaur egun ikusten ari garen egoera kontrakoa da. Tendentzia orokorra delako zerbitzuak externalizatzera eta privatizatzera. Eta hor, aurretik esan dudan bezala, hor kaltetuenak izaten ari dira beheko kategoriak eta batez ere emakumeak. Jaurlaritzan bi multzo handi ditugu. Teknikarion kidegoak A, B taldeetan kokatzen ditugu eta administrarien kidegoak C, D taldeetan kokatzen ditugu. A, B taldeetan, esan bezala, azkenengo enplegu publikoko eskaintza izan zen orain 24 urte, beraz horko behin-behinekotasun tasak ehuneko 70 ingurukoak dira. CDE taldeetan azkenengo enplegu publikoko eskaintzak izan ziren 2009an eta hor behin-behinekotasun tasak ehuneko 50 inguruan kokatzen dira, pixka bat beherago. Edozein kasutan multzo bietan onartezinak eta erabateko larriak, ezta? Hori esan da, gure administrazioa bada plantilla bat nahiko feminizatua berez, gurean 10-7 emakume dira, baina bai ikusten ari gara organigraman behera egin ahala emakumeen presentzia desente areagotzen dela, eta hori ere bada seinale ez direla hartzen neurri lotesleak eta neurri eraginkorrak emakumeen jarrunbide profesionalean ardura postuetan geroz eta emakume gehiago egon dadin. Nik esango nuke momentu honetan administrazioan badagoela teknokratizatzeko tendentzia bat, hau da, goiko kategoria gero eta gehiago bultzatzen ari dira, ez, teknikariena, eta aldiz beheko kategoriak nolabait murrizten ari dira, edo zerbitzu batzuk privatizatzera edo externalizatzera jotzen ari da administrazioan. Eta horrek eragiten die beheko kategoriei, eta egia da gehien bat eragina izango du emakumeen gan. Egia da feminizatuta dauden hainbat kategoriei eragingo die momentu honetan administrazioan dagoen tendentzia teknokrata hori. Gure ustez, behin-behinekotasunaren abusuaren inguruan dagoen egoera ez da koiunturazkoa, baizik eta egiturazkoa da. Gure ustez, herri administrazio guztiek eta konkretuki Eusko Jaurlaritzak modu konstientean hartutako erabaki bat da. Erabaki horren ondorioz, gertatzen diren lan baldintzak eta gertatzen den lan egoerak ahalbidetzen dira administrazioari, herri langile guztiongan zenbait murrizketa aplikatzeko, izan behin-behineko langile, izan karrerako funtzionario. Gizarteari zozaizkien zerbitzuetan egoera honek eragiten duena da kalitatearen igatze etengabeko bat, eta gero mediatikoki modu interesatuan hori ere zelan eten barik azpimarratzen den, ulertzen dugu autokonstiente horren bidez herri administrazioek bilatzen dutela testuinguru bat zeinak erraztuko dien zerbitzu publikoen privatizazioa. Egia da, gure apostua dela, ez? Lab sindikatutik gure apostua dela, zerbitzu publikoak indartzera, ez? Eta enplegua egonkortzera. Eta bidea izan behar da hemen, ez, gure indarrekin, ez, negoziazio kolektiboetan jarri behar duguna. Konponbidea ez datorriko Madriletik eta konponbidea ez datorriko tribunaletatik. Hortik egia da gure egoera eragingo du hor gertatuko dena, baina nik uste dut guk konfiatu behar garela indar propioetaz, ez? Sindikatu bezala daukagun indarraz eta langileen artean sortzen dugun indarraz. Eta zerbitzu publikoak gero eta eraginkor baten emateko behar dugula da enplegua egonkortu.
eta horretarako konsolidazio lege propioak behar ditugu hemen sortu, hemen aplikatzeko. Ba, behin oraino helduta eta ikusita Europako epaitegiek azkenengo 18 hilabetetan garatu dituzten jurisprudentziak, ikusita ere gaia heldu dela estatuetako esan dezagun legebiltzar zentraletara, eta ikusita dauzkagun datuak, ba, bi eskenatokia aurreikusten ditugu. Lehenengo eskenatokia da onartzea egoera honen erantzuleak herri administrazioak direla. Estatu mailan gainera Eusko Jaurlaritza da, esan dezagun, behin-behinekotasunaren abusuan txapeldun gorenetako bat. Eta hortik, lehenengo eskenatoki honetarako guk eskatzen dugu aitortzea salbuespenezko egoera, eta aitortzea salbuespenezko marko juridiko bat behar dugula hau konpontzeko. Eta gu hemen hasita gaude urratzak ematen. Bigarren eskenatokian nahi ditugu negoziatu tokian toki, neurri lotesleak hau berriro gertatuz dadin, eta modu normalizatu batez, herri administrazio guztietan urtebirik behin enplegu publikorako eskaintzak egin daitezen. Gure planteamendua da tokian toki hori negoziatu behar dela, tokian tokiko administrazioekin, Eusko Jaurlaritzako laben enplazamendu zuzena egiten diogu Eusko Jaurlaritzari, jesarri dadin benetako negoziazio batera. Eta horretarako deialdia da datorren asteko ostegunean, apirilaren 22an, kalean egotea, enplegu publikoaren defentsan, enplegu publikoa sortu eta egonkortu dezagun eta salatu dezagun orain arte gertatu izan den guztia. Argi dago langileen artean behar dugula nolabaiteko indarrek erakustaldi bat egin, eta orain daukagu aukera bat, apirilaren 22an zerbitzu publiko guztietan deitu dugu, Intersindikaletik deitu dugu greba egun bat, eta momentu honetan gure apostua dago, presio egitea kaletik, eta horretarako gonbite bat egiten diegu langile publiko guztiei bat egiteko apirilaren 22ko grebarekin eta kalera ateratzeko eta mobilizazioetan parte hartzeko.